Eguen zuriko eguna, jangoikoa berak egina. Eskola mutilak ibiltzeko limosna on baten bila, orgoian goian ordia, haren gainian belia. Etxonetako nagusi jauna nekazari langilea, poltzan baditut herrialbi bata bestearen gidari. Etxonetako etxekandriak ama Virginia dirudi, Zankasiano bizpua, eskola maisu jakituna. Jesukristoren fedia gaitiko dola emone bana, santu hau bitartez dala, ez eizu izan okerrik. Orain baguaz danok aurrera, agur danori eginik. Da gero, emon bierbozu, emoixu, beste lanez etzezaizu. Ate ondoko aixiak hartzen amak ez gaitu bialdu. Da gero, urteta espaeban, orduen zan, Mari Mondrongo. Mari Mondrongo, Mondrongo, ikeston asko emongo. Ike motona limosneagandik etxon hau asko erango.